Sindikatu eta eragile sozial ugarik osatzen duten Euskal Herriko eskubide sozialen kartak pentsionisten deiari erantzuten greba orokorra deitu du urtarrilaren 30-erako. Gaurko eta biharko pentsionistentzat pentsio sistema publiko duin bat aldarrikatzeko, lan prekarietatearekin bukatzeko eta bizitzak erdigunean jartzeko. Grebak 4 ardatz izango ditu. 24 orduko lan gelditzea, kontsumo greba, zaintza greba eta pentsionista ikasle eta langabetuena. Greba orokorra herrira ekartzeko lehentxea eta gorrizko greba batzordea osatu du. Bertan, asanblea ireki formatuan. Orain dela 3 aste elkartzen hasi ginen, eta orain arte egin duguna izan da, gorriz eta plentxako udaletxeetan gutunak aurkeztu, baita ere material propioak sortu ditugu metro geltokian, baita herrietako plazetan banatzeko, bestalde herriko eragile eta komertzioei banatzeko material propioak egin ditugu ere bai, eta gure aldetik deialdia nahi diogu herriko eragile, elkarte, herri mugimendu eta komertzioi gurekin greban parte hartzera eta urtarrilak 30ean bai Euskal Herria, bai gure herria astuko du. Zerbitzu publikoak arriskuan ikusten ditudalako. Hezkuntza inklusibo, doako, publiko, feminista eta euskaldun bat gure duguleko. Lanak gero eta prekariagoak direlako. Tare gehiago emakumeontzako. Soy extranjera y madre soltera. Y realmente con mi sueldo tengo que hacer malabares para llegar a fin de mes. Gure amamak zaintza lanetan bizitza guztien ostean, gero pentsio duinik ez dekealako. Gazte horien emantzipatzea ezinezkoa zaigulako. Bizitzak erdigunean jarri behar ditugulako. 30ean greba egingo dugu. Deno grebara. Plentxea eta gorrizko greba batzordea asteartero elkartzen gara, eta hurrengo data izango da urtarrilak 14an arratsaldeko 7etan danontzat gaztetxean. Eta guztiak zaudete gonbidatuta gurekin greba eguna osatzera eta ekintzetan parte hartzera.